Kaixo guztioi, egunon eta ongietorri euskara eta feminismoa bidelagun jardunaldiaren 3. mahainguru honetara. Amelia Barkin zen gaurko hitzordua aurkeztekoa, baina ondo ezik dago eta niri egokitu zait bere ordezko lana egitea, beraz, parean duzunarekin konformatu beharko eta Ameliari hemendik besarkada bat bidaliko diogu. Dakizuen bezala, Eusko Jaurlaritzako hizkuntza politikarako sailburuordetzak, Emakundek eta hizkuntza eta generoa batzordeak elkarlanean antolatutako jardunaldi honen 3. astean sartu gara. Oso pozik daude antolatzaileak, oso arrakastatsuak eta interesgarriak izaten ari direlako mahainguru guztiak. Izena emandakoak guztira 560 bada zerbait, eta aurreko 2 mahainguruetan bezala, datozenetan izango ditugun hizlariak ere maila altukoak eta zeresan handia dutenak dira. Orain arte, lehen 2 mahainguruetan hizkuntza eta generoaren gurutzaketaren inguruan hitz egin dugu, eta gaurko saio honetan bestelako menderakuntzak hizkuntza eta generoarekin nola gurutzatzen diren landu nahi dugu. Jatorriarekin lotutako diskriminazioa, klase arrakala edota arrazismoa esaterako. Aurrekoetan bezala orain hasi eta 11:30 bitarte iraungo du ekimenak, gehiegi luzatzen ez bagara behintzat, gure zeregina hori ziurtatzea izango da, eta jakin dezazuen ordubete iraungo duela hitzaldi edo mahainguru berak, eta horretarako eskatuko dizuegu orain dituzuen bezala, bai mikroa eta kamera itzalita mantentzea, eta gero jakin bukaeran bai izango dugula 20 minutuko tartea galdera erantzunetarako. Galderak idatziz egin ahal izango dituzue, txatetik eta horiek guk jasoko ditugu eta helaraziko dizkiegu hizlariei erantzun ditzaten. Eta jakin baita ere hitzaldiak irauten duen tartean, ordubeteko tarte horretan, txata ere erabili dezakezuela, galderak edo iruzkinak bertan aipatzeko, baina bai eskatuko dizuegu bakoitzari iruzkin edo galdera bat edo gehienez 2 egitea, ondoren hitzaldiaren ondoren guztiak aipatzeko tartea eta aukera izan dezagon. Gure gaurko gonbidatuak honako hauek dira, batetik Palmira Dual Jimenez daukagu, 23 urte ditu eta Irunen jaio eta bizi da, feminista eta ijitoa, 5 anai arrebatatik, 4. da bera eta bizitzarako erreferente onena bere ama izan dela uste du. Lelo bat aukeratu beharko balu, hauxe berea. Estereotipo izeneko aurkariaren aurka borrokatzen dut. Igual eskatuko dizugu, Palmira, aktibatzea mikrofona horrela ikus dezagun zure... Aktibatuta daukat. Irudia, ados. Bale, hortxe, Palmira, primeran. Prestakuntza profesionala, marketingaren eta salmentaren munduan oinarritzen da, Palmiraren prestakuntza, baina batez ere bitartekari sozial eta aktivista izateko prestakuntza du jasota. Emakume ijituen ahotsa entzunarazi dadin, eta gizarteko arlo guztietan parte har dezaten eta onar daitezen lortzeko etengabeko borrokan dabil. Gipuzkoako emakume ijituen elkartean lan egiten du eta honek aukera eman dio emakume ijituen beharrak entzuteko eta baita hainbat plataformetan nazio eta nazioarteko bozeramale izateko ere. Eskerrik asko, Palmira. Zuri. Bigarren gonbidatua, Leokadia Gueri, eta 22 urteko emakume migratua da bera, Ginea Ekuatorialen jaioa eta Gasteizen bizi dena, ikusteko aukera daukagun, zure irudia, Leokadia. Bere burua emakume arrazializatua, feminista eta antiarrazista bezala definitzen du, gizarteratze zikloko ikasketak egiten ari da, eta bestetik Euskal Herriko emakume migratu eta arrazializatuen sareko kidea da, baita Euskal Herriko mugimendu antiarrazistako, Zena Euskadiko eta Gasteizko kolektibo beltza panafrikanistako kidea ere. Eskerrik asko, Leokadia. Eta 3. Tarana Karim, emakume migratua, emakumeen eskubideen alde eta arrazakeriaren aurka borrokan ari den Euskal Herritarra, bezala definitzen du bere burua, zuzenbideko ikasketak eginak ditu, Azerbaijanen jaioa eta Hernialden bizi dena. Eta gure 3 gonbidatuak aurkeztuta, hasiera emango diogu hitzaldi edo mahainguruari, eta horretarako lehen galdera egingo dizuet, horretarako mikrofonoak piztu behar dituzue 3, bai Tarana, bai Leokadia eta bai Palmira.
Eta hasteko galdetuko dizuegu zein da zuen ibilbide linguistikoa, hori jakin nahiko genuke. Alegia zeintzuk diren zuen lehen hizkuntza edo hizkuntzak eta zeintzuk ikasi eta erabili dituzuen ondoren. Baita non eta noiz erabiltzen duten haietako bakoitza ere. Esan bezala, zuen ibilbide linguistikoa azaltzea eskatuko dizuegu. Kaixo, egun on guztioi, nire ibilbide linguistikoa da, alde batetik, nire ama hizkuntza fan da, eta bezaletik ere gaztelania da nire ama hizkuntza. Orduan, hizkuntza bi horiekin, jaio naizenetik, etxean erabili izan dut nire familiarekin, bai fan, bai erdera, eta bat etxean erabiltzen den hizkuntza izan da, eta bestea bai etxean eta gero bai eskolan garatu dudan hizkuntza. Ni txikitatik bi hizkuntzetan hasi nintzen, nire ama hizkuntza Azerbaiana azeri dela eta rusiarraz ere hitz egiten genuen, ikasketa guztiak rusiarraz beraz eginda ditut. Eta gero bizitzan zehar, beste hizkuntza pare bat ere ikasi beharren nituen, eta Euskal Herria iristekoan bertako bi hizkuntza ere ikasi nuen, ez? Nire arlo nahiko pribatuan, nire hizkuntzak ama hizkuntza joten da, gero kanpoan eta lan munduan eta lagun artean erabiltzen dut bakoitza dakiena, ez? Erdera, euskera eta ingelesa ere batzutan sartzen da. Horregatik esan nahi dut, nire eguneko bizitzan hizkuntza batzuk badaude eta nahiko gainera erabilgarriak, ez? Erabiltzen ditut iaia arlo guztietan. Nik, hijitu herriaren hizkuntza, erromanesa deitzen da, baina historiaren zehar pragmatika asko eduki genituen gure kontran, eta erromanesa azkenean galdu egin dugu. Egia da, orain dela 600 urte hemen iritsi ginela, eta kalo deitzen den hizkuntza hitz egiten dugu, dela gaztelera, gehi erromanez hori galdu genuenean, pixka bat fusio bat egin genuen, gero nire ama hizkuntza gaztelera da, eta txikietatik hitz egiten dut hizkuntza euskera da. Hemen jaiota azkenean laneetan eta eskolan hori ikasi dut. Horrekin lotuta hain zuzen, euskerarekin lotuta hurrengo galdera egin nahi dizeguna da, nola egin zareten zuek euskaldun, nola gertatu den edo zein arrazoi egon diren horretarako euskaldun izateko? Nire kasuan egin nahi euskalduna, migrazio prozesu batengatik, ona etorri naizenean, Euskal Herria etorri naizenean 8 urterekin, ereduko ikastetxe batean sartu ninduten, eta han derrigorrez hizkuntza ikasi behar izan nuen, prozesu horretan laguntza klase batzuk hartu nituen, baina nolabait hori zen neukan aukera bakarra nire ikasketak aurrera eramateko, orduan handik etorri da ez. Nire kasuan, onia iritsi nintzenean, hemen bi hizkuntza zegoela ez nekien, bakarrik erdera, ez, pentsatzen nuen zegoela, orduan hasi nintzen erdera ikasten, eta parian hilabete batzuk ondoren euskerarekin hasi nintzen, behintzat esaldi batzuk eta hitz batzuk, eta kalian hasi nintzen, hori, gutxinaka hori erabiltzen. Baina, gero jarri behar nuen pixkat nahiko serio, gai honekin, eta ikasi nuen euskaltegi baten, urte baten zehar, ikasketak egin nuen.
Eta gero noski kalean erabiltzen eta asko ere ikasten da, ezta? Eta handik hasi ziren nire euskerako ikasketak eta erabilera. Bueno, nik hemen jaio naiz, azkenean nire familia guztia irundarra da, Donostialdean ere jaio dira, nire aita, ama, aiton amonak, orduan nolabait hemengoa naiz. Eta euskaraz hitz egiterakoan egia da, azkenean nire ama hizkuntza gaztelera da, eta ez zait ateratzen hain fluidoa eta horregaitik euskarako klaseetan txikia izanik beti errefortzu bat izan behar dut, baina, bueno, orain manejatzerakoan desberdina da. Azkenean, hemengo harremanetan, ere bai batzuetan nire lagunekin, hitzak euskalduna euskaraz egiten ditugu, eta horrela egin naiz euskalduna. Hemen jaiota azkenean. Euskaldun.